Kaixo guztioi, bideo honetan zenbaki kuantikoekin jarraituz, bueno, bi ariketatxo egingo ditugu, esaten digu lehenengoak. Esan kaltzi atomo batean zenbat elektroiek izango dute L berdin 0, eta zenbatek zenbat elektroiek izango duten L berdin bat. Esaten digute kaltzioaren zenbaki atomikoa, eta esaten digute atomo horren barruan zenbat elektroiek izango dute zenbaki kuantikoen artean L berdin 0, eta zenbatek L berdin bat. Eta hemen antzerakoa galdetzen digute M berdin 0 eta M berdin batekin ez dakit zenbat elementuekin, baina ziko gara lehenengoarekin eta argi ikusten dugunean, bigarrenarekin jarraituko dugu. Ados, kaltzioak 20 elektroi izango ditu, hau da gure hotela, eta goratu zaindariak badaukala notita honek, eta notita honek adieraziko digu zelan joan bargaren kokatzen elektroiak gure hotelean zehar. Aurreko bideoan saltzen duena motelago zelan egiten zen, beraz honetan azkarra egingo dut. Lehenik eta behin, bat SB. Horrek esan nahi du, hemen idatzi behar duela, bat SB, eta logela honetan ja, bi elektroi kokatu ditugula. Ondoren, bi SB. Vale? Ba, urrengo bi elektroiak hor batuko ditugu, beraz hemen jartzen dugu bi, SB. Beraz, logela honetan goratu, bigarren solairua, logela, vale, hemen beste bi elektroiak batuko ditugu. Ondoren, esaten dugu, bi P6, bete bar dugula, bi P6, hemen jartzen dugu, goratu P logela, daukala, L berdin bat, zenbakia, beraz jabet ditugu hoiek, urrengoa da, iru SB, beraz, jartzen dugu hemen, iru SB, horrek esan nahi du hemen, hau bete dugula, momentuz, fegatzen bazarete, dela matzagu, 12, eta 20 aldu behar gara, beraz, jarraitu behar dugu betetzen. Iru SB eta gero, jarraitzen badugu molerren diagrama, bai guztien dugu rengo direla, iru P6, beraz, hemen jazten dugu, iru P6, zema dela matzagu, 12 gehi 6, momentuz, 18, oraindik ez gara heldu, eta bete duguna izan da, hau, ez da, iru P6, iru garen solairua, P. Eta orain, fijatzen bazarete, gertatzen da, zerbait pizkatxo bat arraroa dena, eta iru P6 eta gero, lau SB datorrela, menea ezten dugu lau SB. Zergaitik da pizkatxo bat arraroa, ze intuizioak esaten digu horrela beteko direla. Baina ikusten duzuenez, iru P6 eta gero, ez doa iru D, eta lau S. Beraz, zan edu horrek, logela honetan, bizartu ditugula. Batzen baitu guztira, justo, perkatu. Justo, vale, 20. Onarte, 20 elektroi, 20 elektroi zeuden kaltzioaren autobusaren barruan, ja kokatu ditugu elektroi guztiak. Beraz, elektroiak egin dutena da, hau bete. Hauek logela guztia, hauek beteta daude, beste guztia, utzik. Eta galdera da, esan kaltzio atomo batean zenbat elektroi izango duten L berdin 0 eta L berdin bat. Horrelako gauzak irakurterakoan, normalean izerritan jartzen zarete, eta ez dakizue, oso ondi zer den eskatzen dutena, ez da ere zelan kalkulatzen dena. Baina aldatzen badugu hizkuntza eta eramaten badugu gure motelaren egoerara, behin konfigurazio elektronikoa egin dugunean, galdera da, esan zenbat elektroi egongo diren S logela batean, eta zenbat elektroi egongo diren L berdin bat, hau da, P logela batean. Begiratu behar dugu zenbat elektroi egongo diren S logelatan, eta zenbat elektroi P logelatan. Ados, L berdin 0 orbitalean, zenbat elektroi egongo dira? Ba, hau bezalako logela bakoitzean goratu OE bat sartzen zela. Eta OE bakoitzean bi elektroi, beraz. S bezalako betan bi elektroi. Hemen bi elektroi daudek jarrita. Hemen beste bi, eta hemen beste bi. Nola S motetako lau logela guztiz beteta dauden eta bakoitzean bi sartzen diren, ba, esango dugu, gure L berdin 0 S orbitalean, 8 elektroi izango ditugula, ezta? 8 elektroi, 2, 4, 6, 8. Aldiz, L berdin bat, hau da, P orbitaletan, dauzkagu bi logela beteta, guztiz beteta. Baina zaitetak gertatzen dena, hau bezalako logeletan, iru OE daudela, eta hau bakoitzan, bi pertsona sartzen dira. Beraz, P orbitaletan, hemen gainera jartzen dugu, txibatzen dugu, P6, horrek esan nahi du, hemen 6 elektroi sartzen direla, hemen beste 6 elektroi sartzen direla, beraz, bi logela beteta badaude, eta bakoitzan 6, ba, guztira, 12 elektroi izango ditugu. Galdera zen, zenbat elektroi daukate L berdin 0, eta 8 dira, zenbat elektroi. Idazten badugu elektroi bakoitzaren, N, L, M eta S, zenbaki kuantikoen multzoa, lehenengoaren abigarren eta bagoaz guztiek idazten, ikusiko dugu kontatzerakoan L berdin 0 daukatenak 8 izango direla, eta L berdin bat daukatenak 12 izango direla. Bai, beraz, uste dut motelarekin nahiko erraz ulertzen dela ariketa, eta txorakeri bat dela, baina ariketa irakurterakoan espentsa horren erresa gertatzen zaizuenik. Beraz, egingo dugu orain bigarra. Bueno, bigarren ariketa honek antzekoa galdetzen digu, baina L berdin 0 eta L berdin bat galdetu beharrean, esaten gundugute M berdin 0 eta M berdin bat. Beraz, galdera, esango da,
behin egiten dugunean elementu bakoitzaren konfigurazio elektronikoa eta ikusten dugunean zeitzu diren okupatuta dauden logelak eta hoeak, galdera da, zenbat elektroi egongo dira M berdin 0 daukan hoe batean. Eta zenbat egongo dira M berdin bat daukatena. Joan gara gutxineka gutxineka egiten. Hasiko gara magnesiotik. Z berdin 12. Beraz, egiten badugu, aurrekotan egin duguna, da emetik, 2 gero beste 2 gero 6 amar, beste 2 amabi. Idazten badugu konfigurazio elektronikoa aurrekotan egin dugun bezala, izango dugu bat SB, 2 SB, 2 P6, 3 SB. Eta gure hotelean okupatuta daudenak izango dira bat SB, 2 SB, 2 P6, 3 SB. Hoiek dira okupatuta dauden logelak, eta da bere konfigurazio elektronikoa. Beraz, lehenengo galdera da. Magnesioak zenbat OE ditu M berdin 0 daukatenak okupatuta daudenak. Eta hori ikusteko begiratuko dugu L berdin 0 eta L berdin 2, L berdin bat logelak nolakoak diren barrutik. Vale? L berdin 0, hau da, S bezalako hauetan OE bakarra dago. Baina OE bakoitzean bi elektroik sartzen dira. Beraz, hemen, bi elektroik izango dute M berdin 0. Idatziko dugu horrela. Idatziko dugu horrela, lehenik eta behin, dauzkagu bi. Bi horiek dira, hemen daudenak, biak egon behar dira OE batean, eta OE horren zenbakia beti izango da 0, beraz, hemen daudenak 0 izango dute biak. Hemen daudenak berdina, nola OE bakarra dagoen, eta OE horren zenbakia M berdin 0 den, logela horretan dauden bi elektroiak baitare, M berdin 0, eta hemen daudenak berdin, beraz, S o logeletan daudenak beti izango dute M berdin 0, zergatik, hor dagoen OE bakarraren zenbakia hori delako. Ikusi behar dugu honetan, honetan daude, iru OE, dauzkagu hemen zei elektroiak guztiz beteta dago, beraz hemen egongo dira bi, hemen bi, eta hemen bi. Horietatik bakarrik OE honen zenbakia da M berdin 0, beraz, logela honetan zenbat elektroi egongo dira 0 garren OEan? Bi elektroi bakarrik, beraz, betu behar dugu etere, bi. Guztira, 8 elektroi egongo dira magnesio atomoan M berdin 0 daukatenak. M berdin bat begiratzen badugu, S logelatan, S orbitaletan ikusten badugu M berdin bat ez den inondik agertzen, beraz, hemen dauden elektroi guztiek ez dute M berdin bat OEan egoteko aukerarik. Aldiz, hemen daude 6, 2, 2 eta 2, bi elektroik egongo dira M berdin bat OEan. Beraz, zenbat elektroi izango dute aukera M berdin bat OEan egoteko? Bi elektroi. Zenbat M berdin 0? 8 elektroi. Orain egingo dugu berdina urrengoekin. Aluminioaren kasuan, Z12 izan beharrean Z13 da, horrek esan nahi du elektroi bat gehiago jarriko dela, eta ikusten mauzo molaren diagraman, elektroi hori kokatuko da, iru P logelan, eta elektroi bakarra denez, iru P bat. Horrek esan nahi du, logel honetan, elektroi bakarra egongo dela. Vale. Beraz, borratuko dut, hemen ganukana, bueno, borratuko, erdi borratuko dut, hau bakarrik borratuko dut emaitza, 6 zatez, claro, aurretik zeuden elektroi guztiak berdin jarraitzen dute, ez da? Osa, esan eduana da, hemen zeuden elektroiak kasuanetan horrein dago elektroi bat, baina hau guztiak mantetzen dira beraz, M berdin 0, hau da, 0 OEan kokatzen zirenak berdinan jarraitu gute. Bale, L berdin bat honetan gaude, beraz daukagu elektroi bat ona sartuko dena. Guk, ez dakigu elektroi hau ona edo ona sartuko den. Aukera dauka menegoteko eta menegoteko. Beraz, egingo duguna da, izan daiteke 0 garren oean jartzea, bai, baina jarriko dugu parentesien artean. Aukera eskoa delako, eta berdina hemen, fijatzen mazarete, M berdin bat, izan daiteke justo E honetan jartzea, baina izan daiteko bestean ez jartzea, beraz jarriko dugu gehi bat. Beraz, zelan adierazten da hau horrela. Esaten da, aluminio atomoan, gehienez 8 elektroi, osea, parkatu gutxienez 8 elektroi izango dutela M berdin 0 zenbakia. Eta gehienez 9, hau da, izan daiteke hemen kokatzea, eta kokatzen bada 9 izango dira, eta hemen kokatzen ez badira 8, hau da, 8 9 elektroiren artean. Eta M berdin bat diren kasuan, 2, 3 elektroiren artean izango dute bat zenbakia, bai, hemen dauden biak, gehi, hemen dagoen, izan daiteke hemen egotea eta hemen badago iru izango dira, baina hemen ez badago bi izango dira. Ikusiko dugu segertzen den fosforarekin. Fosforaren kasuan, 13 zen beharrean 15 dira, beraz, bi elektroi gehiago jarri barritugu. Pelo gelan, 6 hartzen dira, beraz, bi gehiago jartekotan, ba, hemen, simplemente jartzen dugu iru, bai, iru honek adierazten duena da, orain, logel honetan iru daudela, beraz, hemen iru jarriko dugu, gorriz jarriko dugu torko mesala, bale. Beraz, daukagu logela bat, zinetan iru elektroi dauden, bat izan beharrean, iru izango. Eta galdera da berdina, M berdin 0 oeari buruz eta M berdin bat oeari buruz. Hemengo isa hauek daukatenak ja zenbatuta daude.
zenbatek hiru elektroia sartzen badira, argi dagoena da bakoitza hobe batean jarriko dela, berdin zaigu ordena, baina hau hemen jartzen bada beste, hemen jarrikotzen bada, bai hirugarren hemen jarriko da, osea, egoera da, ez naiteke buruz gora edo buruz bera egotea, eh? Baina hiru oeak beteko dituzte. Beraz, kasu honetan ez dugu esango, ez dugu hemen jarriko bat parentesien artean. Dakigurako fijo bat egongo dela M berdin 0ean eta berdinak hartzen zaigu besterekin. Fijo dakigu elektroi bat, baten bat, hemen egon bar dela. Ez dakigu lehenengoa, bigarna, irugarna, baina bat, hemen egongo da. Beraz ez dugu esango hemen, ez dakizen bat gutxienez, ez dakizen bat gehienez. Kasu honetan, esango dugu, justo egongo dira 9 elektroi eta hemen 3 elektroi izango dira, hain zuzen ere, M berdin bat eta M berdin 0 daukatenak. Hauri gertzen da fosforarekin. Jarrituko du klorarekin. 15-17 pasatzen bagara, ikusiko dugu beste bi elektroi jarri barko ditugula, nola 6 sartzen diren eta 3 zeuden, ba, bi gehiago sartzen badira, oraindik logela ez da guztiz bete, hemen 3 egon beharrean 5 egongo dira, bai? Eta gaude kloroaren kasuan. Bale, hemen dauzkagu 5 elektroi sartuko direla. Bueno, lehenago jarriko da nahi duen lekuan, bigarren nahi duen lekuan, hirugarren nahi duen lekuan, kasunetan hauek buruz bera jarri barko dira, bai? Bale, hau buruz bera. Eta adibidez hau hemen jarriko da eta beste hemen. Bueno, ez dakigu non jarriko diren hauek, barkatu non jarriko diren. Imaginatu horrela daukaguna momentuz eta beste bi elektroi falta dira sartzeko. Zer dakigu fijo? Alde batetik dakigu fijo M0 OEA bat izango duela. Bat izango du, bai. Eta bestean baitare. M1 OEA baitare bat izango du. Baina galdera da, bi egon daitezke OE horretan? Bai, izan daiteke bi egotea, behin izan daiteke bat egotea. Beraz, aurrean gertatu zaigun bezala, hemen berriz ere jarri barko dugu bat parentesien artean, ez gaudelako guzti ziur. Kasu honetan, izango dugu, 9 fijo eta agien ez jota, 10, beraz, horrela jartzen dugu, 9, 10 bitartean, eta hemen berdina, 3 eta 4 bitartean, 3 elektroi gutxienez, 4 gehienez, 9 gutxienez, 10 gehienez. Eta horrein ikusiko dugu, ba, azeno kasua, argonaren kasua. Bueno, hau ja ikusi dugu, klore ikusi dugu, falta zaigun azkena izango da argona, argonaren kasuan 18 zeukan, ezta? Klorak baino bat gehiago. Esan dugu P logeletan 6 sartzen direla. Bot zeudenez, beste bat sartzen bada, ba justo zer gertatuko da? Logela, vale. Logela guztiz beteko dela. Horregatik hemen baitere isa jarriko dugu. Orduan orain, zenbat elektroi izango dute M berdin 0? Ba bueno, hemen kalkulatu ditugu 2 eta 2, hemen aurreko solairuan hemen bi egon bar dira baiala bai, eta kasu honetan ja orain berdina da. Nola sei elektroia kokatuta dauden berdin zaigu zein ordenatan sartu diren, adibidez horrela, asmatzen nago, baina ja guztia betete egon behar denez, jakingo duguna da, oe bakoitzean bi elektroi egongo direla. Beraz, 0 garren oean, badakigu kasu honetan, beste bi elektroi egongo direla, eta bat garren oean, bale, bat garren oean behitu, espatala zerramen, pipipi. Bale, badakigu hemen, bat garren oean, baitare beste bi ongo direla. Beraz, bi gehi bi. Zen bat ematen du bi gehi bi gehi bi? Amar elektroi. Amar elektroi. Eta ez da izango bederatzi eta ez. Amar elektroi. Eta gauz honetan, 4 elektroi. Badakit bideo hau luzeagoa izan dela, baina nire ustez nahiko garrantzitsua zen ikustea jarri ditutan justo zehatz mehatz elementu hau jarri ditut jakiteko zena aldatzen den gutxienez, gehienez eta horrelako elektroiak agertzen direnean. Espero dut lagungarri izana eta beste bideo baten ikusiko gara.